Dorsala ifinitxa, atxorrotxera igokot, aizkorrira, anbotora, aloinara, kurtze txikira, murura, ez, gaur Galdegasteko tontorretara goiaz. Kaixo danoi, ongi etorri Galdegastera. Gaurkoan Bergarako ipintza ikastetxeko DBH lauko ikasliak etorri die gurera, eta hemen nirekin platuan, nire albuen dau, Ireia Larrea, Malen Legorburu eta Aimar Lintzoain. Eta kontrol gelan berriz, Dana Diaz eta Jana Telleria. Eta hemen batu gare gaurkoan, eta zeinekuiko gonbidatu moduan. Jakitzeko zein datorren, pistatxon batzuk egun gotzuegu. Ez da mendietan galduko. Eta larreetan ere ez. Atzuelako bizkorrena da. Bere zenbaki guztukoena, 8.000. Eta gure gonbidatua Ibai Larrea da. Apa, Ibai, ze moduz? Apa, txaldeon, oso ondo. Bai, ondo? Bai, zuze moz? Ondo, hemen txen, ipintzakoekin, zeue ipintzakoa. Bai. Ipintzeko ikaslia. Bai, ikasle hoia, bai. Ikastetxea Bergaran, baina mendano kantzularrak. Bai. Pikia beba dau, Bergara eta Antzuolan artien, ez da? Hori beti. Beti dau, beti onda. Bai. Bueno. Jose bai. Bai. Ibai, zu mendila azterkarixa. Atletismoen bebai, baina mendixen bebai, bixetan. Bixetan, bai. Bueno, honek preparatu daue galdera pila bat, baina dana dela, saioa hasteko, Aitor Agiriano lankideak injako bideoa emungo txau paso, zeu, geixago zeuketako. Krosean eta mendi lasterketetan aritzen den atleta Antzuolarra izango dugu gaur gonbidatu. Ibai Larrea. Beteta dituen 21 urte hauetan garaipen pila lortu ditu. Mendi lasterketako munduko txapelketan txapeldun orde izan zen 20 urte zazpikoen mailan 2022an. Espainiako kilometro vertikaleko txapelketan txapelduna izan zen 23 urte zazpikoetan eta absolutuan gainera laugarren egin zuen 2023ko otsailean. Espainiako trail running txapelketan ere lehenengo egin zuen 23 urte zazpikoen mailan eta hirugarren absolutuan 2023ko apirilean. Ikusten duzu lagunok punta-puntako korrikalaria dugu gaur gure artean. Eta adi, La Esportiba mendi lasterketen taldean arro daude gazte Antzuolarrak ide dutelako. Bai, ondo entzun duzue. Pauso bakoitzean bizitza ikusteko bere modua erakusten duela diote. Eta gaurkoan ere bere kontuen berri jasoko dugu pausos pauso. Hori bai, korrika egin gabe, baina ipintzako kasetari gazteen eskutik izerdi hotza botata. Ibai, ez dakit zer izango den gogorragoa mendi lasterketa bat edo ez ustez beteriko gure bideo podcast ganberroan gonbidatu izatea. Beroketak egin lagunok, osinaldeko Manueltxo ez begiratu beste aldera. Beroketa bikoitza egin behar duzuzuk, nagi sama sumatu zaitut eta azken aldian, baina lasai punta-puntako entrenatzailea lortu duzuretzako gainera, Luken Ugarteburu. Gogorra da, baina ondo konponduko zaretela uste dut. 3, 2, 1, az dadila Galdegaste Trail Running lasterketaren lehen edizioa. Ibai Larrea, ongi etorri Galdegastera. Ibai, bideo darra, Aitorrekin jauena. Bai, ni benitzan akordatzen. Gainera, beti aprobetxetan dago, besti beharra joteko. Hemen realizatzailea, Lukeni, niri bebai. Bueno, beroketak injazatoz? Bueno, bai. Honek aproba koloretsuak eta atarakotzue, izerdi hotza atarakotzue igualeta, ez da? Bai. A ber, guk biladu 21 urte euskatzula. Gaztiaza, eta gure lehenko dudia izan zen, noiz hasi zinen korrika eta zehar hasen gaitxik. 10 urte gino hasiko nintzen korrika, eta 3 nahiago beti biltze ginen baserreixan atzea eta aurrera korrika, gure hartzeko karrerak itxen. Eta nire bikixan ikainek erabaki zuen atletismoan apuntatzea, behazala garai hortan gehixen gustatzen jakona, eta atzetik beste bisok apuntu ginen. Ibaiak, Larreak, eta mendixak ondo ezauketa dituzu, ez da? Txistako izen da, Ondo ezauketan duzu mendixak? Bueno, ingurukoa pai. Ingurukoa pai? Bueno. Baina zu, kanpuen bebitxe zara, urrin? Bai, azkenengo pare bat urtean biajatzea betuko gat eta guztua gaina. Zike, bai, aukera hori ukidot. Esan duzu, etxien baserri inguruen ibili izen zariela, 3 nahi zarie, 3 mendizaliak? Bai, gaur egun ana esarren Aimar Dani ibiltzega gehixin bat mendi lasterketetan, baina 3 txikitxatik Pirineotan da ibiltze ginen, Oinez,
mendi altua pez, baina 2000 inguruko mendixak itxen gurasuekin, da txikitxati daukue saletasun hori. Eia, zuipe, mendizali esarie? Xai. Purtsu bat bai? Ibiltzen ga. Bai. Goizian behin. Taimar? Gutxitxo. Mendixen gutxi, baina atletismoan be ibilitzako. Ibilitzako, naiz. Justo Ibaien entrenoriakin batera. Baina, urte bete bakarrik ibili nintzen. Gero ja, ejaten asko gustatzen metodoak eta aldago nintzen beste bat. Konstanti esen bidai bai? Bai. Aguantetako... Importantiena hori da. Bai. Atletismoan eta mendixan, ez dakitxe, ezberdintxasunak hain badie. Nabarmenena zein da? Nabarmenena distantziak. Atletismoan 5 kilometroko karrera bat distantzia luzia kontatzen da, eta mendixan distantzia luzienetak 1 kilometrotik gorako badiala. Eta hori, igual motzak mendixan 20 kilometroko badia. Eta helburua zein izaten da? Beti be irabaztia? Bueno, irabaztea gustatzen da, baina helburu nausixen nik gustatu beste batzu diala, disfrutatzea eta hola. Eta viajatzea niri gustatzen jat, orduan hori aprobetxatzen dut. Hori oin, ze gaztetan helburua beste bazan, eta beste bazan jatia. Ze, zure anaiak bideotxoa biheldu duzku, eta zate zaben, txokolatian truke igote zitzela zumen dira. Aurrera bideoa. Haupa bai, jendeak igual ez dago jakingo, baina gu hondiak horratz galen mendira jutia gaixo egietxatzula gustatzen da, kinderra jatearen jute sinala mendira. Anaetan gutxien gustatzako na zeusinan da behitxu goin. Venga, agur! Arrazoi hauko bai. Arrazoi hauko! Oin txokolatia bai, ero ez? Bueno, oin ja txokolate gutxi jaten dut, egixe ezen da, baina bai, lehen txikitxan premisioan truke juten nintzen, txikitxan. Izostarra ero kalimotxua? Izostarra nahi xo. Izostarra? Bai. Geixe hartu da behintzat izostarra, bestia baino. Ondo. Bueno, anaia ikusi dugu, anaia mendizalia eta arjotzaile petopetua, Bai. Etxeko berreitxuena beha. Bai. Bueno, neskak, bota? Bueno, Ibai, 8.000etan bi aldiz irabazi dituzu Antzolan, eta ze sentitzea Antzolan bi premisio horrek irabaztia? Bueno, herrixen irabaztiak beti itxen da ilusio gehiago. Kordatzen nahi zuen dela 5-6 urte horri ikusten itxuala Antzolako karreran irabazliak beti goitxean da kristonin bidixean mutizostan, da gero ni horretako bat izetia kristonin ilusioa. 21 urtekin bibider irabaztia, Antzolako 8.000ak rekord Guinnessen batero badau. Hain gazte, etxeko bi proba potente horrek irabaztia, ez? Bueno, bai. Gauin gaztiak gero eta fuertio datotze, hori begixea. Lehen 30 urtekin despuntatzen zuenak, oin igual oginkin despuntatzen da, baina, bueno. Eta ez da iguala izango etxeko karrera bat irabaztia, bueno, norberandako igual bai, baina ezauketia parajiak, ero ez ezauketia be, ez berdintxasuna... Bai, orkeston aldi dago. Hori, niri kanpoa juten nahi zen daola, kanpoko karrera eta pare bat egun lehen jutia gustatzagat zirkuitu bat ikusteko eta dana garbi eukitzeko. Eta, Antzolakoan inoan nien da, goitxi beran ekixen harri bakoitza ez zuten nioan da, nik uste dut horre kriston aldi daola. Eta anaien artian bauko zue piken bat, o eukizan duzue? Anaien artian kristona. Nik harri eura joten bote harri batekin, ekaina gatzekua jo bideu. Harri kriston, bai. Eta segirutetzu ero ez? Bai. Zui, fatesari hemen dira, azte burutan, korrikan igual ez, baina oinez badabea, fatesari? Noizian behin launak. Memoria okunia meintzat. Hori. Nik egizu esan bitzuet. Gutxi fatenaz eta fatemanaz, sekule igo bariko mendi batera patematekin familiaz ondo zauketan da, bestela puntaran nazaiegetan. Osa, jakin inbida, zuek fatesarienien proba bat itxen Italiara, Italiako mendi batera. Aurretik, eukitzen duzue buelta rekonozimiento hori edo ez? Bueno, gu jute ganean daia, karrera bezpera noizetan da, orduan ja markaute egoten da, bilbidea eta. Baina, bestela gaur egun ja erlojuan da mapak eta orduan, bildur handi bari guteza. Aipatu ditugu, aipatu dugu, Antzolako lasterketa mitikoa, irabaziozula bibider, bestelako lorpen gogoangarririk, irabazina nau karreria, ero hau gutxigatik ez, baina ez dakit zehozegatik edagutzu nalango gogoangarri xa baukotzu? Juntzan urtean ilusio hondi zein zoztan Kilimon. Euskadiko txapeldun da generala bigarren inean, eta ilusio hondi zoztan, absolutuan zan, kategorixa absolutuan, eta inundik inoa espero. Eta distantzia horrepe pixkandaretako berri sezian,
lehenengo aldiz guztot 20 kilometrotik gorako itxene bana, eta hori, bai. Da, Euskal Herrixan, drauga bai biltzara korrikatola, baina Europa mailan be bai, ordan nondik ibilizao... Ba, junzan urtean, desente biajo neban, korrikeatik, azkenean, egon nintzen Txamonizen abuztuan. Ekainean egon nintzen Austrian, mundialian. Eta... aurten horre bisiak, eta gero junzan urtean Andorran be hon nintzen, bai. Eta noiz baitzen galduza karrera baten edo desbia osa pixkat... Hori urtero 2-3 karreratan beti pasatzen da, bai. Kriston disgustu hartzen da gainea, behin tokau jaten gainea, igual ez da izen bat segi, eta gero buelta huatzea, galdu nintzen tokira, eta igual janoi harren 20 garren. Eta bai, hor kriston disgustuak hartzen dira, baina urtean behin minimo hori tokau itxen. Hemen ikusten dugu beste bat be, galduta badabiena, baina badator. Kaixo denoi! Honek jarriko uztu honek, probia edarra. Ja, pari bat egin atorak. Nire txutxa guztakoenak. Xoki dut, bai, hori dira. Hartzulek, Bueno, mira, negazio bat hartu bai. Jo gero gehi hartuko ja, osea, que Ni be, zainketan nabi. Hau izostar morukoa da, ez? Bai. Antzekua. Eharra duen, hile jaten batzu da. Bueno, Ibai, hemen zaude gukin, eta ni joku bat dakat beti prest. Eta izangoa pixka, bai mendin ibiltzezata bai korrika, orduan, galdera batzuk horrekin zer ikusiokatenak. Orduan, ekipokin goiteu, izango zatela zuek bi. Eta hemen, neska mutian kontra. Vale. Nik igual zuekin. Bai? Bai, nik bai, hombre. Vale, perfecto. Bueno, hortzen, gazanetan. Ni zuekin, nitxo baino txo, vale? Nik zuen laguntzaile, vale? Horra ez da bale, xo? Ba, beha, gurekin orduan. Bai, nik erantzuna dakizit. Horretxeak, Atletismoan eta atletismoan. Zeue atletismoan ibilitza, Bai, ia Ibaien taldea irabazaratzeko... Hori da, hombre. Dano gure Ibaien taldekoak ize. Venga, lehenengo alderakin hasiko gara, baina zuek hasiko zate, bale? Eta errebotea dago, faiatza dago, eta gero alderantzaz. Zein da Gipuzkoako mendi altuena? Baiua jota zuen aizulako, Ez da zuen hori da, bai, ulertu da. Azuk erantzun, Zer izin da? Aitzuri. Olaztea, letra horrekin baina ez da. Aizkorri. Akin. Errebotea. Mutiak. Bakizu zut, nik ez. nik bakitxorra aizkorri baino pare bat ontorra altu badela, baina... Horrek erantzunak txarto jarritu. Baina, bakarra ematu iztot altutxu badela, baina aizkorri esan dut. Venga, bale, aizkorri da, oro puntu zuentzat. Ondo, ondo zabitzen baina. Baten bat dago altua. Justo badala. Premioa, moendik ez, inkaso. Venga, guain bigarren galdera zuentzat, zuek hasiko zate baino, atento. Zuke mune, Zein dira munduko bi mendi altuenak? Bat, Everest. Everest, eta bestia K2, olako mat. 2 puntu. 2 huts. Booo! Asmatuta. Guain gatzia. Guain pixa bentaja nongo ez dut, hau pixa remontatzeko. A ber, guain goxoki bat zuiteu hemen. Eta ni, kontatu nintzen, Ibai zetorrela, junintzen mendi guztiak bisitatzea Euskal Herriko eta kontatzea banan. Urgun nik hemen dokat kalkulua zenbat mendi hauen Euskal Herrin. Zue jungo zate esaten zenbaki. Faiatzea da zue, goxoki bat ahoa sartu da zue. Bale? Ez da zue jan behar. Ia gero kabaz pixka dara, bueno. Nema zue jan, ez zue jan, kontu zibili. Orduan, hasiko zate zuek esaten zenbaki bat, eta nik esango zut altugo edo bajua. Eta batek asmatzeunen, orduan ja bukatuko da. Mendixia zenbatetik gora kontatzen da, zenbat metro? Mendi guztik. Euskal Herrixan? Euskal Herrin. Bueno, 600 metro. Metrotik orakoak. Bai, ni junez, preski. Venga. Bota malen. 1000. Gutxigo. Bakoitzak hartzeko goxoki bat. Zure bai, Bai, venga, azkar xo, venga. 800. Gutxigo. Keren. Gehiago. 700. Ez pagatzea, fainatzen jaten. Hau baina Imanole proposatu. Zemaz? 700. Gutxigo. 696. Pixka gutxigo. Eta hartu mi. Bai, fainatzen zelo gutxigo hartu nazue, 675. Pixka gutxigo. Keren da 60.
Gutxigo. Zirunda berrotamar. Gutxigo. 140. Vale, bueno, nik uste ja esatea hola, 600 dia, nio oso azkarra Seireun? Joder! Zuk esan ez du 600? Bai. Venga, bat dit. Imana Zaiatu nire gainera, a ver, irakurtera eta ez, baina... Vale, ondo, bat bi, remontatzeko... Ondo, Remontatzeko... Azkarra ez taldeko inazen, Guain, esango dizuet, bueno, galdera bat ingo dizuet, eta zuek esan barko zue zenbaki bat. Orduan, gehienak gertuatzena, horre puntu hauka, bale? Vale. Udalaitz mendia zautze dudenok. Bai, ezta? Bueno, bere altuera. Vale. Guga, o zintzen? Nahi zuen bezala. 1150. Vale? Bain zue, gehiago gertuatze bat zate? 1100 da gutxua 32. 1119,5 metro. Bibi! Aiba! Bueno, guain pixa atletismo mundu sartuko geha, eta, bueno, ez dakit, maratoia 42 kilometroko lasterketa bada, eta, bueno, rekord asko gaude, adibidez dago Dale Lyons, markatu ez esan bai, bezala redokzion eukiko reklamazioa. Hemen horrekin zuen rekorda 3 ordu eta 47 minututan maratoia, baino kutsara batekin eta arrauz batekin ahon. Osea, holako rekord asko gaude. Guain ere galdera da. Kelvin Kiptum da maratoia azkarren induna mundun, 42 kilometro. Zenbat denboran? Berdina, gehienak gertuatzena, guain, igual bera ikasteko, lehen zu hasi zehala, eta karo. Pista bat, Dale Lyons baino gutxigo intzun. Arrautz batekin. Bi ordu eta 4 orden. Vale. 2 ordu eta minutu bat. 2 ordu eta 35 segundu. Osea que... alto, 3-2. Vale. Zer? 3-2 berai, Ah, vale. Bueno, azkenekoa, venga, ba. Zein herrialdetan ateratzen dira korrikalari hoberenak? Atletismoan? Azkarren erantzutenak. Kenian. Kenia, zuek ez esan nahi zuen? Usan bat. Bueno, da igual, porque Kenia herrialdea. Eta ia, kurioso gara, ez dakit nola dan kasua, ikusi nun bideo bat atletismoko profesional batzuk korrika eta 10 urteko Keniako bat, irabaziten Ba, ez dakit, beste erraza bat, bere esku beukiko, horrek barrutik guk ez duguna, ez dakit. Garraioa behek bai hola erabiltzu bet dieta bai, Bai. dakitena, bigarren postun daudela burukatzen Etiopia eta Antzuola. Bai, zuta zura nahiakin, gerra. Osa que, bueno, hoi izan da jokutxoa. Empate. Txoin, Google galdera batzu dauzku zuretzako. Hala, toma ya. Premio. Bota. Bueno, bestean eletaren jarriko hemen. Venga, ba, gure guzu bai. Venga, adiós. A ver, igual lanontzako... Ja, saia dira. Saia dira. Bueno, a ver, zeinek asmo esan bombilia? Edison. Edith Newton. Jotak inaztea. Kennedy. Ei. Nola J-ekin Kennedy. John Kennedy. J ez dakize Kennedy. Newtonek zein zuen? Esan mierda da, Imarrek galderiek ditxo zeukala. Da igual. Bakarra da. Ez. Venga, baina, azkar, hau familia azkar. Venga, bita. A ver, noiz izan salto Felix Baumgartnerk. Ez dakit nola mera bizena. Bai, horrek zer esan bat? Noiz izan salto, da piloto bat. Esan urte bat. Ah, bai, joder, 1987. 2000-tik gora. Ai, karo, espazioa ya, que... 2004. Gora, txua. 2010. 2011. 2012. Ai. Vale, bueno. 1900. Ondo. Ez dago beste bat? Ai, azkena. Venga, bat asmatu nahi. Venga, esan. A ver, Biblian arabera, zenbat urte bizi izan zen Matusalem. Bueno, placer bai izan da bere sekzioa, vale? Espero gustatu izana. Bueno, fenomenal, ikusiko da. Galdera zaiak ekarri txuzu, Bai. Bueno, jarraitzu ingo, Julen, eskerrik asko, placer bat, oso txarra gare. Esan inbida, hemen azkarrenak eta bizkorrenak hemen, Bueno, segiru ingo. La Esportiva, kamisetia ekarri dozu, taldekoa be, basaelako.
Erropa garestixa dauko esportibak, Ona bai. Bai. Ona eta garestixa da ona. Eta, ekarten dago erropiaro ez? Bai, emuten da, eso bai. Apuntau, Taiak, eskaketako. Guretako ekarten dagoen, horrekin batera, fatezaren nien txapelketetara animetan jaten die etxekoak? Bai, normalian bai. Etxekon bat bintzet beti. Bai. Eta launak? Lagunak gutxitxo mogitzen dira. Hemen ingurukota igual bai, baina... Bueno, junzan urtian, lagun batzuk Andorra, baina bestela gutxi. Baina hori izen da jundien bakarra uste otola kanpoa. Bueno, batu die bintzat, zeuri bideotxo bat dediketako? Bai! Eba, zeinek ezagon zeban, Oin ekaindazu ikusitza etxabidean karrera kitzen, oin mundu mailan ego zatela bisok. Bueno, esatia bakarrik oso arrogaela zuk lortutako danataz, eta hori, zamoduan izeten jarraitzia, eta gu hemen nengo ala beti. Ega, torreko zale! Lagunak hor, Bai. Animetan ez die baten, baina, bueno, bideotxo bat itxen, mintzat, animau dira, ez da laguntxi, Neukan esan da honan etorrenik, eta nik esan baino leheno ia era basik isen igual. Ondo, laguna hortzen, animetan beti, seguro. Antzuelako karrera mintzat, egongo die bintzat. Bai, antzulakoan, bai. Koixen ero behien, baina hortxe. Eta notatzen da animoa, jendian animoa. Ni jendiak animatzen da denean gora etortzen naiz beti. Batzutan pasau behitzen naiz, geixegi zapalduta, baina bai, eskertzen da bai. Etxeko ape esan duzu, animetatzuela? Bai. Anaiek, gurasuek? Bai, danak. Gurasuak alde honetan beti juten dira, eta anaiak pauke beste erritxeko, bai. Lehenguzuek? Bai, bueno, lehenguzuek gutxitxua, baina bai, nuizien min juten dira, bai. Honi pebiatu da, bai, bidetxo bai. Ahi da. Bai, zailunak profesak guztizan gaitxi, eta zer ikora. Bueno, jakin laguntzako eredu bezala, eta zorionuk saiatzen karrerean horkalari bezala. Kontauko zuzu piken bat dukezuna nahiakin mendixan edo. Bueno, eskerrik asko. Agur. Hortxe lehenguzu ape, Bai. Honi pe, atzetik atoz? Horrek oin momentuz atzetik, baina, bueno, etorkizun hona duke horrek. Bai. Bueno, honi pe bakitz, badukila galdera batzuk, entrenatzeko moduena, eta, ez da? Bai, batu. Bai, bota ba. Bueno, beste galdera bada, oin ja osasun mentala edo elikadurakin ja sartuta, aber lasterketa bateako nola prestatzen zanen aurretik eta ondoren? Ose jate osun? Gominolak. Gominolak ez. Hau, gominoliak jandotena gero igual moztu entrenadoriak ez ikusteko. Hori da. Azkenengo pare bat urtean nola ja bastante importantzen muten hasi niz, jatia eta hola. Eta oin ja egizetan da protokolo bat duka, Ez dakit honen nahan, no ez, baina ia daukat protokoloa sartuta horrek ondo jute jat eta hori segitzen dut. Eta izeten da, karrerako hastian, igual domeka baten baldin bauka karreria, egoazten arte, asteazken arte, sartzen dute proteinako la gehiago, eta gero asteazkenetik aurrea ia hidratos de karbon. Eta hori, entzun daukatenak inda hola, horixe mantentzen dut. Eta gaizki bat oso hori elikaduria zaintziana? Noizien behin tentazioa egoten da, batuna jauzi behitzen eiz tentazioa, baina, bueno, nik uste generalian nahiko onderu baten dutela. Errealizazio galatik galderatxo bat badaukie, ezaten da bienez, lasterketa baten zertan pentsatzen duzun? Lasterketan zabitzen nien. Nik lasterketetan ez dakit. Bueno, aurrian bat ema badin bau aurreko harrapatzea, eta ez dakit, tranquil juten saiatzen naiz normalian, gero askotan nahi barik eukitzen dut kantu bat buruan da horretxekin juten naiz baitza. Baina, gero tramoka, igual, puntu onta hilau binaiz, da gero mendik aurrera, ez dakiz ema faltada, eta holakoak. Eta aurreko gabian, garaipenien, pentsetan duzu? Aurreko egunean, ez dakit, dana kontrolauta eukitzen, ezer espailatzen, da, bueno, garaipenian garaipenien pentsau gira. Eta irabaztuzunian, ondo zelebratzen zu, Egiz ezen da zelebratzen naiz munduko honena, baina, bueno, ertetzen da mugan, horre ez dago. Ez da ben jarrik. Hainbeste, olako tontorra higo jeitxi, olako abixaran, gero ez dakotu. Lehenengo aldiz irabazin banean karrera bat, akordatzen naiz eskuak jasotzia kostein jatela. Impresiño insostan zemal kosta jaten eskua jasotzia. Baina, nik ikusitza dagote olako proben ostian, tokau jakulako, ez? Entrevistak itxia eta Belaxia rekuperetaz ari,
Eta gero igual urrengo egunien, urrengo asteukaren, beste lasterketa bat itxen duzu. Zelago kapazitatea daukotzuen, ez? Lako rekuperaziorako, hori bez, jakin inbiko da. Bai, bueno, gero hori eskenian gorputza egutzen juten da, poliki. Ez da berdina bizitza osuak korrika itxeke ono, eta gero karrera bat ino egun entrenauta, gero azkenean rekupero errezo egiten da, hori betiko moan. Da, zein izan da oin arte bizi izan duzunela, momentu politxena eta zaiena? Ba, ez dakit, momentu politxena, ba, zailkatu zanean, aurrek urtean europeorako, osea, mundialeako zailkatu nintzen da horrek niretako izan zian, amets bat nuan, amets bat egisa bihurtuta izan zen. Eta zailenak, ba, ez da, lurrera jauztu zanean, ogaldu, olakon bat, ba, horrek ez dira gustatzen. Mina hartu, olakon bat. Eta mina hartzozun parte hortan, lesino gogorren bat eduki izan dozu? Ez, ba, zentzu hortan nahiko suerte handi xeukiot. Lesino serixoik, ba, igual pare bat azteko lesinon bat hola bai, baina bestela hola serixoik ez dut eduki oin arte. Así que zentzu hortan oso ondo. Zaten daue, mendila estarketetan da abitzenek belano egutzen dela xiskoen ja, ondion, egota aturtakotzu, febriak ondion, perfecto. Ondo bai, ondio bai. Gero etorrikoa pixkat pistoia bajatzeko denporia bai, baina bueno, oingoz ondo. Ondo. Eta horrekin lotuta, gutxi hori bera zenbat urtekin jubilau retiratzen dira korrikalariak? Ba, nik uste dut ja 35 bat urteekin ja onenak emunda zaila. Horre, esaten dabe 25, 30 tartian izaten dela onduen renditzen den epokia, eta ja 30 pasauta baina pixka beraka. Gara izazon dion, zeuek, nila ez, baina zeuek, nila urte bete gerak eta jate, preparetako eta azteko. Eta mola doke, zuek, ondion, zen malkutzua? Mausta, masei urte. Mausta, ondion, harrapa bindu zua du. Eta, hemendik, osea, plan bateo baukazu urte hontan itxeko edo karreran bat edo berezin bat? Bai, azte hontan, domekan, zea ingot, arrasate udalaitz mendila azterketia, eta 2 aste barru aloinakua, oinatikua ingot. Jakine ikusliei, ondion, arrasate udalaitz probia ez talain, grabazio honen ostien ingo dala, eta behin lasterketia bukatu ostien ikusiko gola saio hau. Baina esatia zorionak, ez? Bai. Irabazi ingo zulako, ezta? Zaila hangoa, zaila hangoa. Irabazi batek itzen dugu hemen, ez da futbola moguan, amaikak irabazten da dela, baina, bueno, honena emutea jongo bintzat, así que... Guretako favoritoa bera izango da, ezta? Bai. Apantzu gola, ezta? Bueno, padrilla, Ibai, eskerrik asko, geurera etortiarren, eskerrik asko zeuei be, baitxa kontrol gelakoei be, eta, bueno, gainontzeko guztixoi, urrengora arte, aste hartien, galdegazte saiue, baitxa TikToken be bai. Urrengora arte!